Denok daukagun beldurren bat edo beste. Gure beldurrak geldiarazi egin gaitzake. Gure ametxatatik urrundu eta eguneroko bizitzara mugatu. Baina hemen, beldurrak ez ditu saioan, horiei aurre egingo diegu. Joder, puta madre, Carla. No. Joder, me cago en la puta. ¿Usted qué opaquín ya? Joder, Ja, kendu gainetik mesedez. Ni Carla Perez naiz, militaroia eta beldurez hitzailea. Eta gaur gurekin egongo diren 3 gazten beldurrak desagertarazi egingo ditugu. Gaur, Azpeitiko baserri batean nago, eta 3 gazten beldurrak ezitzen saiatuko naiz. Bueno, Aitor, dakigunez gorrotatzen dituzu oioak, beraz, hemen ikusten duzun oiotegian, sartuko zara. Que no, Carla, que ez nahi sartuko, Bai. Osa, no, que no. Esaten dut nik, hemen sartuko zara. Que no. Gaur, Aitorrek bere beldurrei aurre egingo die. Gai izango da lortzeko? Kaixo, Aitor naiz, 19 urte ditut eta ikaslea naiz. Ikastea eta irakurtzea asko gustatzen zait. Liburutegia da nere safe place-a. Liburu artean oso lasai sentitzen naiz. Oiotegiak gorroto ditut. Oio bat gerturatuta, ze nazka. Ezin ditut ez da ikusi ere egin. Liburuak, hori bai dela plazerra. Oiotegiai txikitatik dienan beldurra, umeak ginenean, txango batera joan ginen momentu bat izan zen, non hor, beste lagunek, oiotegi batean giltzapetu egin nindaten. Oioak mokoka hasi ziren, eta uste dut horregatik diedala hain beldur handia. Venga, Aitor, ze? Sartuko zea edo ze? Ez dena sartuko, que nire Bai, koña. ez ba? Que nire koña. Osa, usain horrekin eta oioekin ez nahi sartuko. Bueno, zu esartzen bazea, ni sartuko zaitu. Venga, ba. Ana, venga, Carla. Lehen Ana, erronka Carla, gainera. Carla, hostia. Gai izango da Guazen, bigarrena venga, barrure. lortzeko. Eta hau Qué itxiko dizut. Ai. Ale, hemen gaude. Zein badet orain? Ba, oso ondo zuaz, horko eskuineko kaxan aurkituko duzu Arrautza? arroz bat. Osa, horko arrautza. Bai, Pero que goro jo bat dago, normala da, ez da? Oietegi baten gaude. Kaka dauka! Bueno, ikusten duzu horko pote hori? Bai. Ale, hartu. Carla, pero kaka zereta dago, tia. Bueno, eta ze? Aitor, venga, pixka gerturatuko gea oioen gana. Carla, tío, Cristo Pedro remate date. Bueno, Carla, tía! ze? Tía, que se está moviendo! Lasai, normala da, bizirik daude. Baina ez Carla, bota. que no, que no. Baietz, Que no voy a- hartuta. que por culo, que no, Aitor, tía, hori que bana. no, ez. Hartutaz baietz. Que begiratu dit. Petoniarekin, ez, hostia. Hostia, Carla! Lasai, Tío, pero... hemen da. Hostia. Zaizu ez zebe gertauko. Calva dago, pero, venga. Bueno, ¡Ah! Joder, tía, Carla, kontratu, mesedez. Honek grabia edukitzen badu, no pian? Ez que, benetan, ez nahi nire gelatik azera behar. lasai. Ba, eske horrela ematen badiezu, ba. Ez jaztu ondo erakutsi, Carla. Bueno, ba, zorura, ez dakit, horrela pixket. Venga, guazten, venga, vale, a ver. Hostia, tía, Carla. Pero nerekin etorri, Carla, nerekin Hemen etorri. nao, mesedez. hemen nao. Nerekin etorri, que Venga. nahi zertura. Bueno, Ya, venga, gehiago, horrela utziko dugu momentuz, venga. Hostia, vale, venga. Ze, No, oso ondo da. bai, superondo, venga. Bueno, Aitor, nola ikusi zea? Bueno, a ver, egia esan pentsatzen nuna baina hobeto, hori egia da. Bai. Bai. Eta ondo ikusten zara hemen bakarrik geratzeko? Hombre, Carla, puntu bateraino, hain ondo ez. Bueno, ba hori tokatuko zaizu momentu hortan. Ze, urrengo partaidearekin jun beharra dakat. Hemen nimekarrik. Bai. Bueno, agian ondo modatzen zeate, ezta? Nik Zenbat- uste lortuko duzula. Edo zer beharrekotan, oiuko aitzazu, bale? Aitorrek lehen pausua eman du. Guazen beste partaidearekin batzera. Ez da oso handia, benetan, eske... Ez, baina ez dizu ez ebez egingo. Torri, hau Morgan da.
No. Lasai, neska. Ke asko, aiama. Ezin dut, Carla, ezin dut. Baietz ba. Ezin dut. Beitu. Ezin dut lastandu. Osea, kendu gainetik, mesedez. Egia da Morgan ez dela pirata bat, baina lortuko du Elenaren bihotza lapurtzea? Kaixo guztioi, Elena naiz, Eibarkoa. Eta egia da, nire burua oso ondo ikusten dutela. Baina nire gurasoak esan didate, Elena txika, mueve el culo. Eta txakurrengatik gustatzen zaidan bakarra, larrua da. Eta txakur bat ukitzea, ke asko kitakiza. Egia da, txakurrak ez ditatela beldurrik ematen, bakarrik nazka. Eta horregatik, 2 mutil lagun galdu ditut. Beraiek, erlazioan txakurra nahi zituzten, eta ni ez nahi 3. partaidea izango. Lortuko du Elena bere ikuspegi aldatzea txakurrekiko? Bueno, Elena, hemen daukazu, zure erronka, ezta? Ni ezin dut lastandu. Nola ez ba, arriskue. Ezin dut, hola ondo. Carla? Bai, poliki, agian ez da oso lastan. Ematen doztan azga pila bat. Mesedez. Baina ondo, lehenengo kontaktua izeteko. Ja, hola, nagako bestela. Bale. Ba, orduan? Ni ez dut hartuko benetan ez. Lastandu bat duzu, eta? Baina urrutitik, Lan txakurra, holan, urrutitik. Holan? Ez gerturatu, mesedez. Txakurrak agian pertsore. Baina gabe. Dira, bueno, lasai. Ez. Torriena. Bueno, Elena, venga, zabaldu eskuak. Holan, ondo. Bai. Dan. Jarriko dizut. Gainean! Bai. Jarriko ez dazu. Ez. Bueno, saiatu ez botatzen, burrila, Venga. Ezin dut. Bere, preparao. Ez gaineri portia joki asko. Hartzazu. Que se mueve. Lasai. Vale. Venga. En serio. Ikusten? Nahi dazu txakurra bueltan ja. Benetan. Pasa. Tori. Ya está. Ze, azken finean, ointxe, bertan, utziko zaitut beratin. Bakarrik! Ez da, Morgan? Zu, bezinko. Hartu. Nik urrengo partaideakin kunbarra dakat. Beraz, espero dut ondo pasatzea. Vale? Vale. Edo zer berret baduzu, hoi batu. Vale. Hemen gara hartuko naiz, Vale. Ez dut eseringo. Venga, aio. Agur. Bertan daukago Aitor. Egoera kontrolpean daukala dirudi. Oi, Bueno, kakao zaina. Bueno, normala da, ezta? Hemen daukatu zure froga. Barkatu, zer da hau? Kanpin denda bat. Kaixo, ni Jon naiz. Eta, donostiarra naiz. Nire gurasoek multinazional baten egiten dute lan, beraien ideia da ni bertan jartzea, lan egiten. Egia esan nik ez dut ikusten ere burua hor, azken finean bizi ona dut gustoko. Adibidez, bidaiatzea, ni bidaiatzea asko gustatzen zait, kontuz, niri 5 izarreko hotelak gutxienez. Baina, jendeak esaten dir, trabajarte la sabes eta horrelako gauzak. Baina, bakizu ze lan daukan hile hau horrela mantentzea? Jendeak asko hitz egiten du, esaten dute umea burgesatuan naizela, edo lan egiten duen jendea hori, zorbalda gainetik ikusten dudala. Txikitatik izan ditut erosotasun moduko hauek, ezta? Nire ustez hortik dator kanpinei diedan beldur hori, ezta? Baina, zerbait edukiko du hainbeste jenderi gustatzeko, ezta? Baina, noa zoaz? Ze koño ingo nik kanpin denda baten? Ba ez dakit, montatu, agian. Venga. Hasi. Joder. Eta ez dakazute hemen produkzioan neskame bat o etxeko zerbitzari bat? Zu ikusiko duzu ze egiten dezun zeure frogakin. Oia, ma. Zeure beldurra da. Ze, hostia. Ama. Ni momentuz, agian, zu bakarrik utziko dizut.
Nola lagako jazu hemen bakarrik, Karla? Joder! Bueno, zer beharrekotan, abisau, bale? Kaixo, Jon, Ai, uste izut, zelan zoaz? Bueno, Karla, pues listo, Begira zapolita. Eta, bueno, ikusten dut zorua ez dezu behar, eta, Baina zorua jarri berzaiola. bai, bueno, eta bara hau... Bueno, Falta bazpare, besteak puskatzen balin badira, pentsatu errepostuako zala. Bale, bai, ondo. Orduan, aigatu da momentua. Hemen igaroko duzu, gauztu bat. Venga, barrure, Karla, benetan, ze? Seguro? Bai, zu montatu duzu? Oi, leche. Bai, Tienes ez estar ba? hartu, me cago en la leche. Dios, Venga, me lasaitu. cago en la puta. Dena ondo terako dara. Joder, baina eske ni amenen aitartzen. Bai ez ba, azkenean botako duzu. Joder, eta ite botakin, zia guztita dago. Ama, daña zineterte, me cago en la puta! Bueno, Jon, hemen utziko dezut. Venga, hemetik daukazu Morgan be bai. Carla, Beraz, tu bueno, madre, etorrena. ondo Me lo cago en egin. la puta, Carla. Aio! Que no, coño, hostia, polizia dituko jo, ya está. Bai, esan? Nola jundara? Jon! Bueltatu! Jon! Joder, me cago en la puta, usteko pakin ya. Que me voy a mi puta casa, usteko grabatzen, grabau ya, hombre. Hombre ya, que me voy, ya está. Dite uno atakin, me cago en la puta. A ver, nuntik ateratzea, joder. Grabatzeko, joder. Bueno, esperientzia honen amaierara iritsi gara. Zuen beldurrei aurre egin diezue. Zuen konforteren mutik atera zarete eta ausardi handia erakutsi duzue. Naiz eta zailtasun batzuk izan, noski. Eta, bueno, ointxe gustatuko litzaidake pixkat denon artean hausnartzea zuen esperientziare buruz. Aitor, zurekin hasten naiz. Zelan bizi duzu gaurko eguna? Bueno, nik oioa ikusi dudanean, zail egin zait, egia esan, eta beldurra eman dit. Azkenean oioak arriskutsuak direlako, baina bueno, konturatu naiz, arrisku hori ez dela hain handia. Eta azkenean nik koefiziente intelektual hain handia duan ez ikasketak hain ondo ematen zaizkidan, ez? Nik uste besteen gandik ez dela berdina izan, baina bueno. Eta orduan, kapazitatea izan dut beldur hori aurre egiteko eta orain oioekin toki berdinan egon izateko. Baina zu, tonto deitzen gure aurpeira, o ze? Ez hori zuek ulertu duzute. Hombre, oaintxe bertan izan dezu, tonto batzu garela. Ez dakit, Zure interpretazioa. zuk asko ikasi dugu zu, baina modataz ikusten dut ez dakizula ezer. Modataz ez duzu ikasten, denok esan duen bezala, txorimalo itxura daukazu. Bai. Nik egin dut. Bai, Nabaritzen da, egia esan. Nabaritzen da. Zuk ez da deitz egiteko. Basurde bat duzu lepoan, Baina basurde modan da, ez duzu irakurtzen boge. Bueno, saiatuko gea beste fisikoekin esartzen. Bera, hasi da, Baina, bueno. Eta lehena jarraitu. Bueno, Bueno. zezara ume txikia orain, Aitor, mesedez. Utziko jozuek Karla hitz egiten? Orain zurekin noa, zu ezea ondo hasi, ez da ondo amaitu ere egin. Ba, ez, egia esan, ez dut, froga hau ez da oso esperientzia ona izan niretzako. A ber, Karla, favorez, konparatu, gau osoa kanpin baten igarotzea, oio batekin eta txakur batekin arratsalde bat igarotzearekin konparatu, favorez, Karla. Tokio gerragotan egon Bai, zara zu. egon zara eta Bai, nire etxean, kanpinari mantsio baten. beldurra ukitzea, ez da oso normala, igual oio bati edo txakur bati beldurra izatea bezala. Ba, eske badakizu zer gertatzen den, eske espezie berekoek oso ondo ematen zarete Ni behintzat amaitu dut erronka. Beste erronka batzu dauzkazu igarotzeko. Adibidez, estilista on bat kontratatzea. Bueno, Horrela jarratzen baduten ibanoa, bale, lasaituko gea pixkat, no? Lena, pixkat kontatu zela izan da zure eguna, bai. A ber, ni txakurra ikusi dudanean, uste nuen
hasieran handiago izango dugu berzala txakurra, baina ondo ikusten den burua, bai erronketan eta bai orain dela momentu batean hemen zegoela txakurra. Bai, eske usaina detektatu dut txakurrak, eta Egia ez da, ni iritsi naiztenean esan dut, eske ez dakit ze txakurra zara, osea, eske zekira txatia. ezakite, onera etortzen zait nazketa bat, txakurru zainarekin eta oiokakaren nazketa bat etortzen zait ona, Karla, aberniz bukatzen dugu, zeren eta ez dut nahi nire etxera joan usaino hauekin egia zen. Bueno, ba, lasai, amaitutzat emango dugu Eskerrak. gaurko saioa. Gogora itzazue ezer ez dela ezinezkoa, gogoa eta intentzioa jartzen badiogu. Eta, bueno, ez urrundu zuen beldurretatik, besarka itzazue. Eskerrik asko gurekin egoteagatik eta hurrengo saio arte. Moztu! Zelako usain txarra daukan txakurra. Zer nazka oioak. Aita, bai, bialdu txoferra, ja, ez dakizu ze toki nazkagarrin nahon. Gutxi ordaitzen didate honetarako benetan. Hurrengo saioan, sugeen, armi-armen eta leku itxietan egotearen beldurrak ez zituko ditugu.